Zabaltegi sailean anitza eta ugaria da eskaintza. Poetri egokorearrean, adineko emakume baten begiradak gidatuko du historioa, inguruko errealitate gazigozoa deskubrituz. Tankera intimista eta detailista antzematen zaio filmari. Gidoi honenaren saria jaso zuen Kanen. Berlingo urrezko hartza berriz, Bal lanak irabazi du aurten. Sei urteko mutikoaren eta aita erlezainaren arteko harremana du oinarri. Misterio handiak ezkutatzen dituen basoa tarteko. Laster zinemareto komertzialetan estreniatuko duten Barbie ez da klaustrofobikoentzat aproposa. Amesgaiztorik beldurgarrienetakoa irudikatzen du. Hilkutxan bizirik lurperatzen duten pertsonaren 80 minutuko agonia. Happy Thank You More Please. Film estatu batuarrak, telebistako aurpegi ezagunak eta komedia aldrebes horietakoa dakarkigu. Idazle gazte bat, kuadrilla xelebrea eta ume bat. Zehozter izango du pelikulak Sundance Festivalean publikoaren saria irabazi baitzuen. Estatu batu errabaita ere, baina gai serioa jorratuko du The Oath lanak. Osama Bin Ladenen bizkartzainoia eta Guantanamon dagoen presoa. Bigizon horien egunerokoa ardatz hartuta, itxura interesgarria du dokumentalak. Tuan Joan txinatarrak argumentu bitxiari heldu dio. 50 urteren ostean, haurdun utzi zuen emakumearen bila itzuliko den gizona. Gidoi honenaren urrezko hartza eskuratu du Berlinaren. Zabaltegiko zuzendari berrien artean, euskal ekoizpen bakarra. Mikel Ruedaren Izarren argia. 36ko gerran semeak kendu zioten emakumearen istorioa. Aktore lanetan Barbara Goenaga, Clara Badiola, Itziar Lazkano eta Estibaliz Gabilondo. Jose Luis Gerin katalanari egindako elkarrizketa irakurri dezakezue argian. En konstrukzion bere pelikula bikaina emango dute atzera begirakoan. Eta Zabaltegin berriz azken sorkuntza, Guest. Munduan ibilira kamera gainean zuela, ikusi eta bizitakoa jaso eta pelikula bihurtu du ondoren. Eta beste katalan batek, Elena Trapek, blog izeneko opera prima aurkeztuko du. Emozio gogorrak bilatzen dituzten klase ertain altuko nerabeen istorioa. Amaitzeko, komedia divertigarria Zabaltegiren klausurarako. Barneiz berzio. Zaila da argumentu korapilatxua laburtzea, baina aktoreak behintzat bermea dira. Paul Giamatti, Dustin Hoffman eta Minnie Driver.